Herreria kalean du egoitza, duela 11 urte sortu zen Ailaket elkarteak. Eskatzen duten kontsumitzaileei drogen inguruko informazioa eta testatze edo analisi zerbitzua eskaintzea da euren zeregina. Zer da arriskutsuena? Ez jakintasuna, zalantzarik gabe lehen aipatu duguna, eta bestetik arriskuak behintzat kontsumitzea erabaki baldin baduzu, arrisku murrizketarako neurriak edo pautak ez ezagutzea eta ez erabiltzea. Kimikoak egia esan, aizuketa dute ia gehienek. Legez kanpokoak izanik, merkatu beltzan mugituz, osasun kontrolik edo alako kontrol zorrotzik ez dute pairatzen edo ez dute pairatzen zuzenean. Gune finko honetan eta festaz festa furgonetan mugituta egiten dute lan. Eta drogen analisia eginda, arriskuak ahalik eta gehien murriztea dute helburu. Eta guk momentuan egiten dugu ikusten duzuen moduan, momentuko gauza bat da. Hementxe daukagu anfetamina edo ustez. Adina eta sexua baino ez dugu eskatzen, anonimoa da, konfidentziala bai. Eta egia da, guk analisia egin bitartean, hitz egiten diegula pautei buruz. Nahiko susmagarria da. Normalean ateratzen da marroia eta bazun marroi puntu bat, baina gorriska horren gorria dena askotan izan daiteke 4 MA sustantzia toksiko horren seinale. Hau ikusita gero, probak egin eta gero? Gomendatuko genuke sartzea. Gero hori berea da, berak jakingo du zer egin, baina guk informatu egingo diogu honek daukan arriskuaz.